Zerin ditzen naiz, eta ikastora 7 urte utzen nun. Eta hortikan Donostira nintzen kimika, batxillergoa lehenengo, hemen, eta gero Donostin kimika 5 urte, eta 5. urte honetan Suedera egon naiz Erasmus egitea. Egualdean daun herri baten, eta oso non. Bertan klaseko bestegikin nintzen, batekin kasetzen, netan gilea. Eta gero, bertan Portugaleteko beste bi mutilekin okartu gara, baina Euskaldunak tratatzen dudanekin bidea. Eta bertan ez ditu gehi aurkitu, Bartzelonako pila dare, pila, baina Euskaldunak ez. Eta, adibidez, Suedian ez dago Euskal arrastorik. Eta, jendak ez daki Euskal kulturari buruz, ez dago ez jatetxerik, ez Euskal etxerik, ez dago zer ez. Herri hori unibertsitateko jendantzak prestatua. Guztiok, 1000 Erasmus gara, eta bertako, adibidez, 10.000 pertsona bat emadia, gero urtsuan zehar, igual 30.000 pertsona. Irukuzten da bertako populazioa guztiak unibertsitatekoak emako. Eta guztia soprestatua dago, adibidez erresidentzia pila dare, pisuak da guzti, eta ni pisu baten dago, eta erresidentza modukoa, igual 300 Erasmus, 300 unibertsitario bertan bizitzen, eta oso ondo. Zaki pisukidekin ondo, ondatzen nahi, eta klase ditut ematen, laborategi baten nago, eta nahiko ondo. Gehienak suediarrak dira laborategian. Guztia ingelesez egiten gara. Zola suediarrak ikasten, eta ez da beharrezkoa. Zendetan kulturan zendunean ez du bai, baina guztia ingelesez, jendea ez ingelesez uste egiten, eta ondatzen gara. Eta horrela, ingelesa praktikatzen zu. Baina Espainia pila dare, eta beti bedaiekin, gero kanpoko jendeak nire gara. Ikasgaiak ingelesez egiteko dela. Baina nik laborategin hau txartuta, zitu klaserik ematen, orduan lan bat ez dagoa. Eta postesia egiten ari duen mutiko batei laguntzen dio. Eta bentan importantea zen egiten du baino. Ikasten eta laborategian katxarratzen eta gustora. Ordu pila sartu bat dira. Baina, ikastoran beste hori itzapenaz berritzizkit burura. Ikastora guztia. Siratetik ibigiz, ni klasea, guztia. Berdin gaura, baina gara zazkurte barrura sartzen nintzela. Eta ilusia batei. Ingelerak pila. Hemen ikasietan guztia da beharreko izan duana. Gero batxilletan ezan apenas aurrerakuntzek egin. Eta, hemen guarekin eske nivelo saltukin eta ginen. Eta baina gure kurtsoa izan zen lehenengoa modelo berria egiten. Elentz. Eta horrekin mi esker. Eta baina bizatek ematen duen ingelesez, eta gazapi egiten duen. Eta horri esker ikuste, beste herri batera goteakoan, konfiantza ematen zuelek ingelesez hitzeiterako orduan. Egoera berdinean dagoen jendakin elkartzen zara, suediarrak adibidez bere tokia da eta bere bizitza gaite dute, eta Erasmus jendea gehiago elkartzen gara. Orduan herrialdek pilako jende ezagutuet, eta super hono. Ikuste esperientzia oso hona dela, eta baina beste kultura eta beste gauzatzuk ikasi dituzula. Eta etxea etortzeko gokin ere, zemengoa, ezakit, bizitzeko moduan gehiago gustatzen zait, baina nik uste kanpora urtea dela benetan ikusteko zer nahi duzun o zer ez duzun nahi ikusteko. Bertako jendeak ezaki Euskal Herriari buruz, baina, niregatik eta Euskal Herriagatik bai, igual gero jakingo gote, eta esplikatzen digunean, bai, interesa jartzen dute eta
gustatzen zaie jakitea kultura hau existitzen dela, hizkuntza hau existitzen dela, eta harritzen dira, beste, berromanon baino aurreko hizkuntza izatea eta guzti. Baina, eskain beste kultura da, beste gauza da munduan, gurea oso txikia dela, baina niretzako oso importantea, eta, berai, jo se. Ez dakite, deuse, alegin duten da, nakustagatik. Nafarroa baino 2010, munduz mundu, Suediatik Moskura.